Kaixo. Orain, lehenengo praktika LEDa egingo du. Hortako, elektronika atalean sartu eta txostena iriki beharko zuen. Praktika honetan, LED bat piztuko dugu serian jarrita dauden etengailu bat eta sakatzaile baten bitartez. Hemen dazkau, praktika aurrera eramateko beharko ditugun elementuak. Arduino Uno mikrokontrolagailua, elikatze iturri bezala ibiliko dugu eta beak emango izkigu 5 voltio eta masa. LED argia egiten duen LEDa, light emitting diode, erresistentzia, LED ontatikan pasako dan korrontea erregulatzeko erabiliko dugun elementua, eta azkenik argia kontrolatzeko, piztu eta itzaltzeko erabiliko ditugun bi elementu hauek, sakatzailea eta etengailua. LED edo light emitting diodearekin hasiko gara. LEDa, hemen ikusten dute zuen, elementu erdiero alba da. Bi hanka ditu, hanka luze bat, positiboa, anodoa, eta hanka motz bat, katodoa, negatiboa. Beti, argia itio nahi bali madeu, gure elikatze iturriaren hanka positiboa, LEDaren hanka positibora lotu berko du. Eta gure elikatze iturriaren atal negatiboa, LEDaren atal negatibora. Alderantziz konektatzen badeu, ez digu inoiz argirik eniko. Ondoren, LEDak, hemen parte positiboa, eta behian, raiarekin lotuta katodoa parte negatiboa. LEDak, bertatik pasatzean korrontia, 5 mA eta 20 mAetakoa izatea eskatzen du. 5 mAetatik bera LEDa ez da pizten, da 21 mAetatik gora LEDa erreitea. Korronte hau erregulatzeko, erresistentzi bat jarriko jau beti, serian LEDai, beti. Eta erresistentzi honen bitartez, 5 eta 20 mA artean LEDetik pasatzea bermatuko dugu. Normalean, 20 mAetakoa izate da LEDeko korrontea, eta kalkuluak 20 mAetan iteia. LED desberdina dazkau, egitura eta kolore desberdinakin, eta LED hauek voltaia bat xurgatzeu, beti. Eta fijua da voltai hori. Urdinak eta berdiak, txuriak eta moriak, 3 eta 4 voltion artean xurgatzaitue, eta gorri horiak 2 voltio inguruan. Guk normalian gorriak ebiliko ditugu. Ordan 2 voltio inguruan xurgatuko ditue gure LEDak. Arki gelditu da, LEDan erresistentzia kalkulatzeko, nola egin dezakeun ikusiko da. Hemen dakazue argi jaitean light emitting diode bat, ikuste deu bate beroi gabeko argia emititzeue, eta serian beti erresistentzi batekin konektatu beharko deu, bertatik 20 mA lehen izan da bezala pasa daitezen. Hemen ikuste deu erresistentzia eta LEDa bilak serian, da argi egoki batekin konektatuta 330 ohmioko erresistentzi baten bitartez. Elikatze iturria hemen dakau, voltajea emateuna, eta argi, tamaina politeko eta. Erresistentzia kentzen badeu, argia itzaldu itea, eta bain jarriko duguna da erresistentzi haundiago bat. Beraz, korronte txikiagoa pasakoa, eta LEDak askoze intentsitate txikiagoak iningo argia. 5 mA inguruan ikuste deu argi oso gutxitaula. Korrontea jotze deun enean, 20 mA, 50 mA, 80 mA, erreite zeigu LEDa. Nola lortuko deu LEDetik beti 20 mA pasatzea. Erresistentzia egokia jarrita. LEDa urdina balimada, kasu hondan bezala, moria, 3 voltio xurgatuko ditu. 3 Eta kasu hondan gure elikatze iturria pila 9 voltiotakoa da. 9 voltio. Nola kalkulatuko dugu erresistentzia hemenik 20 mA pasatzeko. Omen legean bitartez. Omen legea erresistentzian aplikatzeko, erresistentziako voltaia eta erresistentziako korrontea jakin behar ditugu. Zein da erresistentziako voltaia? Kontuan izan da,
behatzi voltioko elikatze iturria dakaula, eta 3 voltio gelditzeiala ledian, eta bertatik 20 miliamper pasatzea nahi badeu, behatzi. Keniro, hemen 6 voltio geldituko ja, erresistentzian, ez da? Orduan, erresistentziko voltaia izangoa 6 voltiotakoa. Zati, nahi bali madeu bertatik 20 miliamper pasatzea, 0,02 amper. Iala, 20 miliamper. Zatik eta egiten bali madeu, 300 ohmiotako erresistentzia eta zaigu. 350 voltioko erresistentzia estandar bat hartu ezkeo, da nahi dalako. Argi gilitu da, gure kasuan, guk Arduinokin 5 voltioko elikatze iturri bat eukiko dugu, eta ledak 2 voltio xurgatuko ditu. Beraz, gure kasuan, 5 voltioko elikatze iturria balimadakau, eta ledak 2 voltio xurgatzen balimaitu, eta 5 voltioko elikatze iturria balimadakau, erresistentzian, bilankenketa gelditukoa, 3 voltio. Zati, 20 miliamper, 150 ohmiotako erresistentzia berdeula ateratze zaigu. Guk 220ko erresistentzia estandarrak ibiliko ditugu eta ondo joango zaigu. Ok, bigarren atalakin jarraituko dugu orduan. Behin ledak ikusita, ledak kontrolatzeko etengailuak eta sakatzaileak ikusiko ditugu. Etengailua elementu biegonkor bada, bi egoera dazka, itzalduta eta piztuta. Guk behin etengailu bat eskoakin ikutzen balimadeu, piztuta gelditu leike betirako. Harik eta berriz junda itzaltze deun arte. Eta itzalduta uste balimadeu, berdin betirako itzalduta gelditukoa. Bai? Hemen, bi etengailu konmutatzaile ikuste dituzue, biletako zein ikutzen maizue, betirako piztuta edo betirako itzalduta geratu leike. Berriz ere, etengailuan aurreko eskemaren interpretazio bat. Piztuta edo itzalduta. Aldiz, sakatzaileak egoera egonkor bakarra dakate, monoegonkorrak dira, malguki badakaelako. Beraz, piztuta eukitzeko denbora guztian zapaltzen egon berra dago. Sakatzailea. Ikuste deu kasu hontan, sakatzaile bat askatze deun momentuan, malgukiak gora bialduko gula berriz, eta argila automatiko gitzalduko. Sakatzaileak, esan da bezala, egoera egonkor bakarradak. Zein da gukin berko deun montaia elektrikoa? Mendakau bere eskema, fritxinen da. Arduino hartuko deu, eta Arduinoak emango izkigu 5 voltio alde batean, eta bestaldean GND edo 0 voltio. 5 voltioko atal positiboa etengailura eramango deu. Etengailutik pultsagailura, serian. Eta pultsagailutik erresistentziara. Erresistentziatik ondoren ledaren hanka positibora gogoratu. Eta ledaren hanka negatiboa masa lotuko jo. Hau egiten balimadeu, ledonen argia pultsagailu eta etengailu bitartez kontrolatzea eukiko da. Ikus ezagun simulazioa. Zirkuituaren simulazio hontan gogoratu 5 voltio etengailua, sakatzailea, erresistentzia eta leda serian konektatu behar ditugula, 5 voltio hartuko ditugu, etengailura eramango ditugu, etengailutik. Pultsagailutik ledan hanka positiboa eta ledan hanka negatibotik erresistentzitik 0. Erresistentzia aurretik jarri edo atzetik jarri ledai berdin du. Serian elementuen kolokazioa ez da garrantzitsua. Behin elementua daukaunean eta eskema montauta daukaunean simulatzen balimadeu, ikusi etengailuak zapaltze duen bakoitzean egoera egonkor bat hartzeula. Kasu hortan piztuta izango litzake eta kasu hortan itzalduta. Piztutze balimadeu, hau piztuta geratuko zaigu, eta pultsagailua izakatzen balimadeu, argila piztuko zaigu. Bai? Aldiz, sakatzailua askatutako meti itzalduko. Aldiz etengailua itzaltzen balimadeu, nahiz da sakatzailea sakatu, ez zaigu ledik hau piztuko. Onge,
praktikan eskema hau egin ondoren, simulazioa egin eta montaia egin beharko da. Animo ba. Eskerrik asko.